Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa, hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera, kultur zabalkunderako tartea. Juantxo Urdiroz, edo Jeremias Erro, edo agian Jon Konda. Garabi suizidaren amodioak, liburuaren aurkezpena eginda eta egilea, Jeremias Erro, ez da liburuaren aurkezpenera agertu. Haren esanak Juantxo Urdirozen ahotik adituko ditugu. Literatura, kioskoko literatura omen da, kategoririk gabekoa hor aurkeztu digutena. Konpainia egiteko, denok baitugu konpainiaren beharra. Juantxo Urdiroz. Jeremias Erro hau, ez dakit, nola definitu, ez dakit, txita bustia, ez dakit nola esan. Eta ez da etorri, eta nik esautzen baidu, eta azkenean bar batzuk hartu ditut, hor dituzuenak, eta orduan, nire zuen mantxo hau, gero zerakurriaren haren zerak, hor dituzuet, bestelaz nik bizkat gainetik bada ere, baina kontatuko dizut gutxura berak hor esaten duna. Gure garaian oso zen gauza bat, oso arrunta zena, hoen galdu egin dena, eta zen atz egitearena, bai? Guk atz egiten genuen, autotopistarena, oso arrunta zen, bai? Bidai motzetan eta hori, normalean, ordu berean, eta ohiko jendea ikusten zenun, edo ikusten zen, eta, hori biltzen ginen elka, hartute biltzen ginen, olako batean batek hartu. Baina, bidai luzeetan eta kontu aldatzen zen, bai? Eta, karo, autopista batek zerbait baldin badauka, hori, eta hori beste estimatzen den gauza bat, da, denbora, bai? Denbora urrea dela. Autostopista batentzako da, behatz egiten duen batentzako, oso gauza, ez dakit, esango dute, kaltegarria edo mingarria, latza da denbora, zeken nahi du, segituan hartu. Baina, kotxak ez dira autobusa bezalakoak, kotxak gelditzen dira. Eta hola pensatuta, gero, bazen jendea, azkenean, gelditzu eta hartzen du, autotopista, sartzen du kotxean eta aurrera eraman. Ez da izaten kontua, ez da kontua, ona edo bihotzenekoak diren, edo bihotz txarrekoak diren, ez kontua uste dut, hola pixkat pentsatuta, Jose Miarrak esaten duen bezala, hoi jende bat, kompainia nahi duena. Kompainia, bai. Ez ezagun baten kompainia. Kompainia denago kompainia, denok ditu adizkedak eta, minemago kompainia mota bat, nahiko bezia dena. Eta da, ez ezagunen kompainia. Eta jendeak, geldeazten zuen kotxea, batekin egoteagatik. Eta izaten ziren, gainera oso solasaldi mugatuak. Ordu betekoak, asko jota bi ordukoak. Normaletan, autotopistak egiten bertzuen lan izaten zen askotan, entzun, esterik gabe, entzun. Batak esteari kontatzen zion historia, bere historia kontatzen zion, bere bizitza kontatzen zion, izgutxitan, bizipuskak, gezurrez josita, bai, eta fikzioa sartzen zuen. Eta oso goxoa izaten zen, bakoitzak elkar ezagutu gabe, eta gainea, bazen beste efektu bat, batek bere bizitza kontatzen duenean, lehenbiziko aldian, saiatzen da, gaitata jasotzen. Mila amargarrenian, edo, berak aditu behar du bere historioa, orduan bere burua, bere burua gozua emateko aldatzen duzu. Eta ez da, gezurti kontua, baizik eta, zuk zego adituzu zure historia mi aldiz, eta orduan, sartzen da alako fikzio batean. Oso fikzio interesgarria zen. Eta ematen du, harinkerian edo ibili horrena, baina askotan, Jeremias Errak esaten di, batez ere kamioneroen munduan, eta baziren jende arra bat, bere bihotza, bere barrena, momentu batean kontatzen zuena. Fikzioan, nahazten zuen erretatea eta gero fikzioa. Nako batean, kazetari batek jaso zuen hori, prostibulo bateko madan batek esaten zuen, gizonen naia edo gizonek gehien bilatzen zutena zela konpainia. Ez dakit egia ote den, zertan gezurra esan, ez dakit berak esan zuen, ipatzen zuen, bai, eta zure aski, konpatuko zuen gazetariek, minio konpainia behar zutela. Gero, badago beste topiko bat, hau inizten topikoa, badago beste topiko bat, hemen denda banteatean gaude, bildu denda batean, jakingo dugu,
emakume gehiago irakurtzen dutela gizonezkoek baino. Bai, gehiago, emakumeek liburua eta gero besteek, eta bi kasuetan ez dakit, estadistika egin gabe eta zera, baina gauza segurua da, bietan, ez ezagunen konpainia bilatzen dela. Bai, hau da, hori, ordu berdiko solasaldiko hori, edo ez dakit zer, bai. Bioten, eta harrigarria da minio, diburu den datan eta diburutegietan eta ateze liburu publikoetan, hori egiten zen, bai, alako batean, batek hartzen zuen liburua, eta ematen zitzaio, ematen zaio, ez dakit, 5 minutuko itzaldia, 10 minutuko itzaldia, eta liburua, bai, nahazten ziren bi konzeptoi, konpainia, zerbitzu hitza, eta liburua. Ez, nahiz nor, esateko nola gazatu behar den diru publikoa, baina, oain, lingunean joan ginen zera Nafarroko liburutegi nagusi berrira, eta ohartu ginen, beste mundu batean bizi gara. Oain, zure txartel hartuta, ematen diozu zera batit, begirale optiko bat irakusten diozu zure txartela, eta hartzen zuen liburua. Hau da, liburuak galdu du lehen zuen, zerbitzu hori, mintzat, itzezko zerbitzu edo hasierako zerbitzu hori, galdu da. Bueno, honek badu zer ikusirik liburuarekin. Urdirozen esanak entzuten ari gara, Juantxo Urdirozek, Jeremias Errok idatzi dizkionak jaso eta bada konpainia egitaren garrantzia, ez ezagunak elkartuta hortxe gakoa konpainia egiteko solasaldia luzatzea, kontatu historiak, konexio edo inkonexio, interpolazio edo disgresio baina kontagaiak txirik ordaturik, eta hurbiltzen ari gara mamira. Azkenean biz ezagun biltzen dira oso toki arriskutsu batean, bai, garai batean, bata da edadeko emakume bat, horri topikoa da, topikoa, esan nahi dute, ezade moduko bada, nahi, hau da, emakume kulto, jakintxu, zera bat, eta haua ere irikitzen ez duna. Hau da, jende kultuaren zera bat, ezabarre bat, edo zeraren bat, asko dakienak normalean ez du hau irikitzen. Honek ez du iaia apenas hau irikiko, eta irikitzen duenean, lerra bateko, saldi bat botatzeko ere lanak ditu, bai, bun. Eta hor dago emakume bat, ez da esplikatzen liburuan, bai, ez dakiz teknik arabidu, ez da esplikatzen zergatik dagoen tokian. Eman dezagun, liburu zain bat dela. Bai, ardezagun, liburu zain klasiko bat, bere bizi guzia, liburuak banatzen eman dituena. Talako batean, emakume jubilaturi dago, ez dakit, zegatik, besti ustu topikoa dela. Kiosko kultatura mugitzen bai gara. Niako batean esan du, hau mundu, ni nire bizi guzia, eman dut hola liburukin anat eta honat, eta talako batean, man ezagu, pizten duela telebista, eta saltzen da, nik uste dut fikziozko mundu bat, fikziozko ez dakit gazteak, esan dezagu, gazte, arro, tatuai, ez dakit nola, esan moderno egitakoak. Bai, boin modan da oen, gazte moderno, zoi bat. Bai, oso duena, ez dakit nola, esan, esplikatu. Guztut denok daukazula buruen zera bat. Eta orduan ikusten du, harritu egiten da, hartzen da, bago joko literari bat, eta ikusten du, ez dakit nola ditu, mundu arrosako zera kolaboratzaile edo zera egitako batek, ez dakit, zuek ere sautuko zuen aski, hako batean igarri zuen, bere suizidioaren eguna igarri zuen, aurrete esan zuen, hako batean, fikzioa zen dena zuen, fikzioa dela. Eta hori ikusita, berak joko makrabo bat, siniestro bat, burutzen zaio, nik alako zerbait egingo. Abenduko gau goz batean, bakizue, abendua, akitu orduko, luna, egun motza, gaua luzea da, abenduko, igo, ara, eta joko makrabo bat, siniestro bat, makrabo bat. Eta ze okurritu, eta eskatzen du, oso, ez du inongo asmorik, liburuan ez da kontatzen hori, berak esan dit, ez du inongo asmorik jauzi egiteko, jakina. Aber non animatzen den, eta edadeko emakume bat ikusita, zera bat, txakor bat duena gainea, eta ez dakit, hau salbatu beharrakoa da, jendea mazatzen dut, nola esan nuke, indar publiko eta zibil guziak, mugiazten ditu. Eta orduan, eskatzen du, ez psikologo bat, eskatzen du, ezagutzen duen, zera bat, adiskide bat. Adiskide hori kanpoan dago. Eta kanpoan egonik, adiskide horrek,
beste bati hotxingo dio. Honek, bigarren honek, John Conda, mesede bat sordio, ez da kontatzen liburuan mesede klase, eta orduan bera joan behar du. Eta John Conda gisa joa ere, lanak ditu, claro, eskon berria bai da. Bere, estei egun, eskondu da, bezpera, eskondu da, arratsaldeko, hirurak aldera, eta ez daki hau borroma edo txantxa, gaizto bat ote den, ez daki zer egin. Eta lako batean, ara joan beharra da. Badu agindu bat, luzatu solasaldia. Egon zaitezarekin, hori, ez dakite, 4-5 orduz, luzatu. Azkenean, ez dakit, omen dago ordu bat, oso literarioa dena, momentu bat, bai, ez dakit, Sanfemietan eta ezaten da, ustut, gaueko 6 aldera, aldakorra da ordu hori. Hau da, gaueko txoriak izintzen dira, eguneko txoriak kantatzen hasia ez, os naizta egita, hori, uda partean egon da ere, naizta guztua, naizta namaneko bera, hot sentitzen da, hor badago, une bat, ordu horietan jaiotzen dira, aur gehienak, aur gehien edo, izaiztik, lehenagoko sistemarekin goen, aldatu da, oain bidurala, eta, aldatu da sistema, minio, giza zaharrera egin ezkero, hori, eta hiltzeko ere, ordurik arruntena hori xe omen zen, horraino heldu. Horra helduzke, jarriko dugu goera zera elastikoa, jarriko dena, eta ez dago problemari. Torreko, minozu luzatu zera. Eta oso hartzen da, John Conda hori, eta oduntz, alakoetan, eta horregatik suizida da, kontaketa behar guztuneko suizida dela. Hau da, zehingo zenukezuk aurrean alako bat izango bat zenu. Odun, hasten da kontatzen, eta ordun egiten du gutxora bera, zera, kamiolariarekin egiten zenuena. Hau da, kontatzen zure bizipuskak, improvisazioan, errealitate hartzen duzu, minoni uste dut desitxuratu edo egiten duzula, bai, El Grekok egiten duen bezala, edo Botelok egiten duen bezala. Hau da, luzatu, botoldu, mehetu, bai. Odun, badira, ez dakit, alako batek ikusiko du izen propio bat, eta izen propioa, eta, ezaguna dena, eta mino da, zuek esan duz, errepikatut, hau kiosko literatura da, eta da joko, joko literario bat. Beak esaten du, horrek, zera bilidun, askotan biatu duela, literatura saltzen diren, mito klasiko, historio klasiko, horiek, ea nola ezagutzen dituen, ark berak, ondoko mundua ezagututa. Ondoko. Hau da, zuk azten mali duzu, Homero bat, eta Homerok dionean, esateratako, txasoa oso polita da, bino adiskidik kurrudelena, esaten du Homero batek. Hori ikusita, zuek atera zerate, eta ikusten duzu ezagun, kontatzen bai dira, zeratzuk nekazaritza inguruko historia batzuk, oso polita da esateratako, oaingo, gariatako, oainetako bakatu, galsoroak, gariak eta gara oso polita dira, eta tituletan, pelikulen tituletan azaltzen dira, azaltzen da gara eta nola mugitzen duen aizak, eta inoso mundu tragikoa da. Estadistika bat egingo bagenun ikuste dut, ez dakit, igual itxasua bezain tragikoa ez baino, oso mundu tragikoa da, polita baina tragedia, eta tragedia batzuekin hasten da, ez dakit nola baino, tragedia historio gorretzen ditu gogoan, eta ez dakit etorria, edo kontatzen du, alako batean historio bat, eta hola, hoi zea zeragina. Zer gehiagatzen da, ze historio motak? Lehenago, krisi zahar bat, oain mundua aldatzen nahi da, ikusten duzu, ez dakit, oiko komerzioa izten nahi da, edo bera berritzen nahi da, dena da berritzen da, ez dakit, krisi aldaketa da, bai. Eta hori azaltzen da liburuan, izan zen, hirugarren hamarkadan, krisialdi luze bat, bai, eta lako batean, herriak desagertu ziren, bakatu desagertu, ustu egin ziren, torri zen, tresneria, eta horrekin batera, gai hartan bazen iria, bazen nora joan, edo bazen, mino, ustu egin ziren, eta gara hartan, bati hiltzen baldi bat zaio, mandezagun, iria, traktorea, hil baino lehen, kontu latza zen, bai? Eta gu ikusten dugunea, esatako, Amerikako 29ko krisialdia, eta bat hil zaio, John Stick bat irakurreta, eta hiltzen zaio, galako batean, zaldi bat. Eta hor ikusten duzun aurpegia, guk 50 urte behandu hau edo, ino alakoak ikusi ditugu. Eta hor, atatzen da esatako, eman dezagun, ez dakit, Dedalo, Ikaro, eta historio klasiko batzuk, baina
bueno, oso zera diena. Esateako, ez da, bueno, Homero infernura joan, eta ez dakiz ze harrapatzen duen, harrapatzen duen lehendabiziko laguna da, teatu baten gainean zegoen zea lagun bat, mozkorturi zegoena, eta gero, izena ez dut errapasatu, ez dakit. Berak esan zuen frikistat, esan zian, baina ez nango gorik apuntatzeko eta. Eta han egona, ez dakit, bueno, pues, jeitsi, alako batean ustut Homero Ulisesen adizkia zen, eta Ulisesek esan zion, bueno, bada garaia etxo azaltzeko, torri itxasoat, bakatu txalupara, eta mozkortu izegon, eta okertu. Han zegoen eskailera, eta muturrez aurrera hori, eta hil zen. Orduan, Ulises infernura joan, eta ez dakit norekin, bera amarekin, ez dakit zero, eta harekin egon baino lehen, aurkitzen duen lehendabiziko zera bat, txiripaz edo zera, hildako zera bat. Eta histori hori nik uste dut askok eta askok, ez dakit beste modu batez, bina esagutzen dugu. Nor ez du esagutzen, alako batean, pues ez dakit, susto bat edo ez behar bat izan duen. Ulises eta Homero baina gehiago ere esan genezake, marrakukuak edo markalaingo uraren notizi ematen dutenak eta halakoak badira. Beraz, hortxe Jon Konda, sasi detektibea eta bestea liburu zen jubilatua, Juantxo Urdiroz edo agian Jeremia Serro. Garabi suizidaren amodioak Pamela Katera berri duen liburua da, eta hemen aurkeztu dugu kulturarloan, Eusko Ikaskuntzaren saioa Euskal Herria irratian. Eusko Ikaskuntza, jakitez.